ura, baietzu baino lehen nik kapa kendu. Eguzkia odeien atzean eskutatu zen eta haizea puska hasi zen, gero eta gogorrago, zikloi batean bihurtu arte. Baina zenbat eta indar gehiagorekin putz egin orduan, gehiago babesten zen aitona zahar bere kaparen azpian. Azkenik haizea nekatu egin zen eta amore eman zuen. Orduan eguzkia irten zen eta irribarre egin zion aitonari. Ez zen denbora asko igaro aitona kapa kendu zuen arte. Eguzkiaren epeltasunak eraginda. Honela bada eguzkia haizeari erakutsi zion maitasunezko besarkada amorua eta bortitzkeria baino boteretsuagoa direla. Ongi etorri guztioi, ohiko legez indarkerian aurkako eta bakearen aldeko eskola eguna ospatzeko bildu gara gaur gure jolastokian. Dakizuen bezala, gaur urtarrilaren 30ean Gandhi giz eskubideen eta askatasunaren alde modu bakoitzean lan egin zuen indarraren heriotza eguna oroitzen dugu. Aurten bakearen bide egiteko hainbat ekintza ezberdin egon dira. Hauen artean antzerki ikuskizunak, bakearen alde ikaragarrizko lana egin duten pertsonen bizitzaren ezagupena eta gaztetxo eta umeen genero desberdinen eta kultura ezberdinen arteko harremanak hobeago izan dadin landutako proiektuak. Gaurko ekitaldian egingo ditugun ekintzak honako hauek izango dira. Hasteko, bakezalearen aipamenak. Jarraitzeko, ikasmaila bakoitzak landutakoa erakutsiko digute. Eta amaitzeko, Betor bakea abestuko dugu guztiok batera. Hase gaitezen bakezaleak aipatzen. Xavier Arregi Pérez. Sandra Domínguez Gómez. Daniela Ruiz Latorre. Oyer Aguilar Niño. Amaya Salgado Huidobro. Amaya, eso que la noche, no, soy martes, no voy a ver. Yone Rubio Villa. Raúl Arriola López. Jarraian, ikasmaila bakoitzaren lanak ikusteko aukera izango dugu. Lehen eta bigarren mailakoek DBH-ko ikasleen eskutik ikusi dituzten antzerkietan ikasitakoa azalduko digute. Hello,